First Lego League Euskadi torneoko finalak zapatuan hilaren 22an jokatuko dira Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Arrasaten. Ikasleak prest daude eta proiektuak ere bai. Honenak aukeratzea geratzen da orain Espainiako txapelketarako txartela lortu bezaten eta bertan Euskal Autonomia Erkidegoa ordezkatu. Horixe gaurko berbagai saioko gaia. Arrasaten, Goi Eskola Politeknikoaren Iturripeko kanpusean egingo da lehiaketa. Bertan, jokatuko da Mondragon Unibertsitateak eta korporazioak eta Innovask berrikuntzaren Euskal Agentziak antolatzen duten First Lego League Euskadi Mondragon torneoaren finala. Hitzorduaren parte izango diren bi lagunekin ariko gara solasean. Nekane Errasti, ingeniaritza koordinatzailea eta ikertzailea MUko Goi Eskola Politeknikoan eta First Lego League Euskadi Mondragoneko arduraduna. Eta Aitor Izagirre, Laboral Kutxako langilea eta voluntarioa torneoan. Kaixo eta ongi etorri, bioi. Kaixo. Kaixo. First Lego League torneoa 16. egingo da urten, bokazio zientifiko-teknologikoak bultzatzeko erreferentziazko ekimen bihurtu da. Bai, ni baitu izango neuke, 16 edizio esan duzun bezala, geurien Mondragonen 7. izango litzateke, eta aurten egia da, 4 lokalizazio ezberdinetan 1200 gazte baino gehiago elkartuko direla, STEM bokazio horiek biztaratzeko. Orduan, badala, volumen aldetik hartzen duen eta izan duen rekorridoa ikusitza, badala referentziazko torneo bat gaur egun. Baina ez ekimen bakarra, izan ere teknologiarekin eta zientziarekin lotutako profesionalen beharra dago eta bokazio horiek sustatzeko aleginean, hainbat eta hainbat aleginari dire egiten, ez da? Izan enpresak, izan erakundeak. Bai, azken urteetan mugimendu handia dago zentzu hortan, etorkizunera begira izango dugun profesional horien beharraz ohartuta, bai gu unibertsitateetikan, bai enpresak diozun bezala, ikastetxeak beraiek ere kontzientatuta daude, danon artean ari gara poliki-poliki, sarea sortzen, eta bokazio horrek aurrera eraman ahal izateko gaztei begiak zabaltzen esango neuke. Ez da, hortik bideratu behar izatea, baina bai erakutsi ze aukera dauden, eta libreki beraien autua egin dezaten. Agian ez ezaguna izan litekeen bokazio bat biztaratuaz. Eta bokazio hori gaztetatik bultzatzen hasiz gero, beti hobeto. Noski, hori nabarmena da, Gainera ikerketa ezberdinik esategue, gaztetan umiak hartzen debela baterako edo besterako direkzioa. Neskek adibidez, 6 urtetan dagoeneko, beren burua matematiketatik kanpo ikusteue. Osa, pentsa, orduan, neskak populazioaren erdia izanik, dagoeneko baztertu eta dituzte matematikak, orduan, STEM profesio edo bokazio horiek ez daude beraien buruan. Horri bueltan berdiogo. Aitor, zuk zeu voluntario bezala, ariko zara, ez da lehendabiziko aldia izango, zeintzu dira ekimenarekin, torneo honekin bat egitearen arrazoiak? Bueno, bere denporan, Laboral Kutxako intranetian ikusnean voluntarioak behar ziela, hemen Arrasaterako, pentsa joaten oso proiektu politxa, entzun da nauken, inguruan lagun batzui proiektuan berri, eta esan da animo nintzen eta prest laguntzeko eta urtero harritxuta niretzat gai hauek zientzia, teknologia beti izan dien nahiko zaiak eta gaztiak ze habilidade daukien. Eta urtengoa, zure zenbagarren aldia izango da? Urtengoa bigarrena izango da. Ederki, gatozen apur bat ekimena bera xiatzera, Lego piezak erabilita, berrikuntza proiektuak eta robotak garatzen dituzte gazteek, ez da? Horretan datza proiektuak? Bueno, benetan bi ekimen nagusi da esango neuke, Bada berrikuntza proiektua, urtero gai berri bat lanzatzen da, edo kaleratzen da, eta gai horren inguruan ikertu egin behar dute, hausnartu egin behar dute, arazoa identifikatu, eta horri erantzun emoteko berrikuntza proiektu bat garatu. Hori taldean egiten dute, eta egun hortan, torneo egunean aurkeztu egiten dute, epaimai baten aurrean, Aitor izango da, de hecho, epaietako bat. Eta bestea da, robotari dagokion esaten dozuna, misio ezberdina planteatzen dira. Planteatzen dira 10-12 misio, eraikita daudenak Lego piezekin bai, eta gazteek egiten dutena da robot bat eraiki, zeinak interaktuatuko duen hauetako misio bakoitzakin. Misio bakoitzak puntuak emateitu, denbora mugatua dago, orduan, interakzio hori oso polite da. 2 minutu dauzkate, 2 minutu dire bai, 2 erdi, robot joko hori aurrera emateko eta ahalik eta puntu gehien lortu ahal izateko interakzio hortan.
Eta egin behar bat edo beste, ze izaten dira, adinaren arabera izan ere bi kategoria dituzu ezberdinak. Hori da, komentatu duten hori nausixena da, ez? 10-16 urte bitartekoena, challenge esate jakona. Beste badago explore, esate jakona, kasu hontan 6-8 urte bitarteko umiek die, ondike, hauek ez dute robot jokoarekin lanik egiten, hauek legoko piezak erabilitza, proiektu bat aurkezten dute, berrikuntza proiektuaren lerroan ezakontasun horrekin, baina taldean jartzen dire eta beraien proiektua aurkezten diote publikoari. Aipatu duzu ez da, erronka berri bat izaten dela aldiro, eta oraingo honetan aukeratu duzuen gaia izan da itsas azpiko bizitza. Bai. Aukeratu dugu, matiz bat ingo neuke, guk ez dugu aukeratzen. First Legolik mundu mailan lansatzen den ekimen bada, abuztuan ematen da ezagutzera zein dan urte hortako erronka, eta aurten da itsasazpiko bizitza hori. Hori gaia izanik, gazteak jarri behar dira kontestu hortan, hausnartu, identifikatu, harakatu, ikertu, inkluso referentziko pertsonekin elkartu, hitz egin, haien feedbacka jaso, eta identifikatu nun nahi duten kokatu beraien proiektua, beraien berrikuntza proiektua, zer ekarpen egin nahi dioten horregon litekeen arazo gorri. Aipatu dugu, azken batean, First Lego Ligek gazteak bokazio zientifiko-teknologikoetara hurbildu nahi dituela, horretan laguntzen duela, baina zertan ikasten dute, ze balioetara hurbiltzen dira. Azken batean, zein trebezia bere ganatzen dituzte halako egitasmo baten bitartez. Ez dakitzuk igual bizi izan dozu, ez? Bai, egunian bertan, ikusten duzu ez dela lehiaketa bat, ez? Ikusten da oso ambiente ona, gainera nik uste danon artean saiatzen garela egotia lankidetasun hori eta ezetia lehia bat, ez da? Eta egun hortara heldu arte, erronka pila bat dauzki, baina gero nik uste egun hori jai badala, festa handi badala, ez da? Bai, de hecho, epaile bezala esan dute, ez, aitor egingo da belaina, ez da epaile bat, de hecho, beraien rola da alderantziz, ez? Motibatzea, animatzea, ondo pasa daixela. Nervizio horrek kendu, apur bat. Bai, epaile rol hori dauke formalki, baina benetan funtzioa beste bada. Zentzu hortan nik zoteri, berrikuntza, sormena, talde lana, ez? Elkar laguntza, gauza guzti horre balioan jartzen dira egun hortan, eta prozesu guztian zehar, ez? Eta, de hecho, defendatu egin behar dituzte. Beraiek aurkeztu behar dituzte ze balio, jarri ituzten praktikan, prozesu guzti hortan, eta hori ere epaien aurren aurkeztu be. Aipatzekoa, aurten hasi egin dela talde kopurua, gorakadoan egitasmoa da. Bai, 16 urteotan rekorridoa handia izan du. Gu oindala 7 hasi ginen, sede bakarra zauelako eta arek etzulako gehiago maten. Orduan, beste sede batzuk batu gara, eta momentu honetan esan duen bezala 4. Aurten 130 talde izango dira guztira, gurean 40 talde egongo dire, sekula baino talde gehiago. Eta benetan da, erakusleio adierazgarria da, zentroek, ikastetxeek, nola baita hartzen dutela konpromesu hori ere, eta ikusten dutela First Legolik hasieran esan duen bezala erreferentziazko ekimen bat izanik balioak hartzen dola ikastetxera eta beraien ikasketa proiektuetara baita ere. Eta lehen eman duzu nekane neskatilekin lotutako datu bat, ez da matematikak tarteko oso gaztetatik baztertzen dituzten hainbatek estimarloko ikasketak eta ogibideak, ez da. Aipatzekoa, aurten nesken parte hartzea ere proportzioan inoizko handiena izango dela. Bai, egia esan sorpresa eta sorpresa oso positiboa. Urtero egoten dire ez, nabarmentzeko igual taldeak bakarrik neska zeratutakoak. Ilusio egiten du, ez, talde horrek gaientzen danean, ez, torneoan dateratzen denen posizio oso honean, nire mitzat ilusio egiteit. Baina egia da, aurten ordezkaritza handi bat egongo da. 108 bueltan izango direneskak, ez gea parera iristen, baina oso esanguratsua taldeetatik egongo da ordezkaritza hori, bai. Voluntarioen artean, Aitor, aurten neskak izango dira nagusi, 60 oker ez baldin banago, zerbait ari da aldatzen. Bai, nik uste voluntarioen artean askotan daukotzu erreparo hori, nik gai hauek, baina gero, hori, behin bizi dozunean, ez tozu behar ezagutza bereziri, gaina formakuntza batzuk emuten duzkue, eta hori, nabarmena emakume gehiago. Emakumeak gehiago, orotara 132 lagun izango zarete, zerbait, esango nuke, kopuru hori ikusirik, bere biziko garrantzia duzuela torneo honetan. Bueno, ez dakit, beste piezatxoa, garrantzia, ez dakit, dano garela biharrezkoak, eta batez be, sortzen den rollo hori edo ambiente hori ni jarriko nuke hori balixuan, ez da?
Zeintzu izaten dira zuen egitekoak? Okerrez baldimanago, rol ezberdinak daude, ezta? Bai, izan zaitezke hori epaile, gero badoz beste batzuk antolakuntzan eta laguntzen dabenak, bai dauz arbitruak, bai txaniri arbitruana pentsatzen jate, hor bai saiagoa, zen momentu baten, bai hartu behar dozu erabaki bat momentukoa, epaileon kasuan, daukogu iten ezberdinak, fitxa batzuk, eta baloratzen da, ez bakarrik teknikoki egokisa dan edo ez, eta balen komentagogun, taldian artian ze balore euki daben, ze transmitiru nahi daben, eta gero, inkluso hori euren artian, hori ez, apur bat First Lego Leaguek daukon balore horreik aurrera eruen dituen. Eta gainerako epaimaikideak ere, voluntarioak izango dira, zu moduan? Bai, danak voluntarioak eta... Aipatu duzu lehen, formazioa ere jasotzen duzuela, ez da, egin behar horiei begira. Bai, izaten die bi saio, bi arratzalde, baina oso formazio dinamikoak die, oso politxak eta heltzen zara ja prest. Gero normalian be, talde bakoitzean dau epaile bat esperientziakin, beste bat esperientzia barik, apur bat hori... Hortaz, zientziaren bueltako perfila izan ezkero, gaizki ez da etorriko inoiz, baina ez da ezinbestekoa honetan aritzeko. Ez da gutxi ere. Hasi gara pixka perfilak esaten ez, bolondresenak, bi oso espezifiko igual aipatu ditu, igual teknikoen aliratekenak, baina horietaz gain jende asko dago ez, behar deu, de hecho, incluso floater izena dauke ez, gidaritza lanak egiteko. Pentsatu gazte haue datozela, ume gazte haue datozela, ezagutzen ez duten entorno batea, eta esate iso, jun zaitxe, 215 gelara, hori nundao. Orduan berditugu, gidaritza hartzail lanak buru duen bezala, itxen deben pertsona horrek gazte guzti horren mobitzen. Berdeu jendea puntuazioa jasotzen, berdeu jendea guztiaren antolaketa bermatzen, berdeu jendea bazkaria banatzen. Guzti horrek dira bolondresak, beraien denbora eskaintzen diotenak gazteekin egote hortara. Denei eskertzekoa, hori aurretik esan behar da baita ere. Hori da, ez da, azken batean, beraie gabe ezingo genduke. Hori guztiak atera behar direlako aurrera, egin bera posible egiteko, ez da. Tira, Aitor, esan duzu, bigarren urtez, hariko zarela urten, bertan laguntzen, voluntario lanetan, aipatu duzu, ez da, nagusiki, bertan bizitzen den giro on horrek erakarrita, ez da, behin probatu duzu eta aurten ez duzu zalantzarik egin. Bai, aurten gainera, lankide batek, sekula egon bako lankide batek, esan zuztan, ikusi dut, otsailean da, animoko gara eta, bai, beste lankide batei esan guntzan, eta azkenian, 3 goiaz elkarrekin, eta oso animauta. Beraz, jendeari gomendatu ere egin diozu? Bai. Urteren baten, hori, segun ze fetxatan jausten da, neuk ez dut posible izan, baina galdetu izan duzti beste lankide batzuk, eta beti galdetzen duztanei beti animatzen dutzat, bai, dudabarik. Tira, orain arte torneoaz hitz egin dugu nagusiki, baina hau azken batean hezkuntza programa oso baten parte da, ez da? Hilabeteetan aritzen dira gazteak lanean, prestakuntza tailerrak eta bisitak ere antolatzen dituzue, konta igozu nekane? Bai, proiektua esan duen bezala abitzen da abuztuan pixkat erronkaren biztaratze edo ezagutzara emate horrekin. Momentu hortan, ikastetxeak konprometiuta daudena programarekin, bazten dira beraien taldeak prestatzen. Talde hori lehen da bizi, identifikatu behar dute esan duen bezala kasu honetan itxasazpiko bizitza hortan, zer da hon, ze goera eman litezkeen, nola lagundu dezaketen, pentsatzen hasten dire. Pentsatze hori normalen kontrastau egiten debe, kontrastau profesional ezberdinekin, gai hortaz jakitun dien pertsonekin. Tailer ezberdinek eskaintzen dira, bisitak, formakuntza programa bat ematen da, gazteak gerturatu ditezen, eta realidade hori beraien ikerketa zaratago ikusteko aukera izan deixen. Normalian entrenatore bat aukitzen debe, talde bakoitzak entrenatzaile bat dauke, zeinak laguntze itxun, gidaritza lan hori egiten laguntzeien, normalian irakasle bat izaten da, teknologiako irakaslea kasu askotan ere, orduan aiei ere eskarrakan bijake, bide honetan laguntzearren. Eta, badoiez beraien lana garatzen. Alde batetik berrikuntza proiektua esan duen bezala, eta bestetikan robota entrenatzen. Zer robota oinarrixa berdina izan lehike urtez urte, baina ari jarri berdizkioten tramankulu ezberdinak esan deun misio horrek egin alizateko diferentek die urtetik urtera. Ari diseinetik dituzte, programatzea dituzte, probatu, testeatu, eta ensaio asko eta asko itxetan denaren fede ematen dut guzti hori fenomeno joateko, egunean bertan, orko 2 minutu horietan dana fenomeno ateatzeko.
Da guzti horren normalen bari 6 hilabeteko denbora hartu lezake, ikastetxe bakoitzaren programaren arabera. Eta bisitak ere egiten dituzte, ezta? Bai, kasu batzutan, bai enpresetara edo ikerketa zentroetara, kasuan kasu identifikatzen dira zeinek eman aldotzen begirada osoago bat urte hortako erronkara begira. Orduan, gure arduraduna sedeko antolatzaile bezala da, identifikatzea zeintzuk izan litezkeen laguntza hori eskaini dezaketen enpresa, erakunde, ikerketa zentro edo analakoak. Bideratu eta gero ja ikaslea mugitzen dire, batetik bestera. Gainera, aurten berriro berreskuratu da aurrez aurreko bisita. Ze pandemia, ditxosuzko pandemia medio, hainbat urtetan onlineko bisitak, onlineko saioak egin dire, eta ez da iguala, ez da iguala. Orduan, aurten berriro berreskuratu dire aurrez aurreko horrek. Lau final, Erkidegoko 3 hiriburuetan eta Arrasaten. Zer erakusten du horrek? Badaukagula hemen ere, interesa, beharra, nik uste, dana, eta ilusioa alako torneo bat, gurera ekartzeko. Arrasate ere mapan jartzeko aukera bat da. Kasu honetan gainera kooperatiben lagundutako ekimen bada, eta babestua, eta kooperatibetako hainbat bolondrez dauzkagu. Orduan, guren hortasuna erakusteko aukera paregabea da. Bertan ere, badaukagun esten behar hori profesio horien, edukazio horien beharra nabarmena da, eta eskola politeknikoan egiten dugu baita ere, geho ingenieriak izanik, ingenieriak trebatzen ditugun hortan, zentzu guztie daukela uste dugu, eta horregatik erabaki genduen duela 7 urte, proiektu honetan sartzea. Hori da, azken batean hau mundu mailako egitasmo bada, Arrasaten egiten duzuena First Legolik Euskadi Mondragon da, unibertsitateak, korporazioak eta Innovaskek antolatzen duzue, ze bereizgarri dauka besteekin alderatuta? Nik uste dezaten nahi gehan hori, nagusiki kooperatiben artean saiatzen gara, esponsorrak edo laguntzaileak bilatzen nagusiki, beste don hori ere irikita gauden oski, ez dugu atea inori izten, baina ekimena bai bultzatzen da, asko Mondragonetik, da Aitorrek esan duen bezala, laboralkutxan, intraneten, da beste hainbat lekutan erola bideratzen dugu. Hori bat, eta beste bereizgarri bat nik esango neuke, dala, hitzik deu torneoaz, baina torneo horren baitan ere badago espazio bat, opengune esaten jakona, da opengune da, tartean, aurkezpena egin, robot jokoa egin, da tartean, dauzkate horlako deskantxu tarte batzuk esango dugu. Da, deskantxu tarte horietan ere, jardunak egiteko, gehiago aizialdiari begira egiteko aukera daukate. Orduan, opengune hortan, kasu honetan guk ikasleek proposaturiko ekintzak ere jartzen ditugu erakusten. Eta ikasle, parte hartzaile guztiak edo publiko guztiak parte hartu lezake. Da, ikasle hauek UESiko ikasleak dira. Da, unibertsitate barruko ikasleekin antolatu dugu opengune hori. Hori bigarrena. Eta hirugarrena esango neuke, aurten lehenengo aldiz ere bultzatzen deun erronka garbia, Eusko Jaurlaritzak bultzatzen duen erronka garbia programan ere sartu gara zigilu hori lortu nahi zen. Horrez ere esan gura dau, First Legoliken baitan dator larun bate honetan, ospatuko dugun hortan, gertatuko den dana sostengarritasun terminotan egingo dugula. Eta saiatuko garela, harik eta sakar gutxien, errefusia gutxien sortzen. Transportea dela, gaztea datozenean, Bizkaiti datozenak, autobusa partekatua izaten. Bolondrez ere galdetu digute, nola etorriko garan autopartekatuan, zerbitzu publikotan, oda nadalakoan. Hau da, alik eta inpakto gutxiena, sortzeko helburua daukagu, eta hori hola izatea espero dugu, hori lortzea, danon laguntzarekin, eta zigilu hori lortzea, erronka edo jardun hau, garbia izate hortan. Taldeak aipatu ditugu lehen, baina debagoieneko talde guztiak ez dira Arrasaten ariko, eta bertan ariko direnak ere ez dira soilik bertakoak izango. Hori zeren arabera izaten da? Ez dakizu badakizun. Ez dakit, badakit adibidez aurrekoan, neure taldean zaben Bergarako eskola bat, baina gero gehienak Gasteiz, Bizkaia, eta gero badakit hemengo taldea bai jun izan diela, baina ez dakit. Egixe da, Gipuzkoarron presentzia eskaxa dela. Orduan, Gipuzkoarrentzako ez daukagu, Donostian eta Arrasaten egiten dugu, ez dago bi torneoak Gipuzkoarrez betetzeko aukera gehiengoa Bizkaitxarra dira. Orduan, are bai edo bai mugituen berdie. Hori da arrazoietako bat, hemen Bizkaitxarrak edo Arabarrak izateko. Eta bestea, pixkat mugikor, gazte, noran ikastetxek errepikatu egiten dute urtez urte. Orduan, torneo ezberdinak ikusteko aukeraren motea ez dago gaizki. Irabazleak ere, urte baten irabazten dutenak, normalen urren urten beste zede bat ere mateie. Pixkat, nahazketa hori ere aberazgarrixa dela pentsatzen da,
eta oreka bat ere bilatu nahi izaten da, sede guztien artean, demagun, ikastetxeak ere, danak pribatuak ez daizela izan sede baten, danak bizkaitxarrak ez izati, danak ez dakiz erroan. Nahasketa hortan, batzuk aukeratu ditzazkegu, komeni jakuna nahiko gendukenak edo kooperatiben kasuan adibidez, kooperatiba batzuk oso gertu daude enpresa bat, ikastetxe batzuenak. Igual zentzu dauke ikastetxe horrek hemen egotea, babesletza hemen dagoelako. Baina, ez da alako erretza hor, lehia dixete izaten ditugu antolatzek ezberdinen artean, ni taldea nahi den, ni bestea, gure lantxo batein dugu ezpentsa. Eta eskola publikoaren parte hartzea sustatzea bada, helburuetako bat, euren presentzia txikiagoa da? Txikiagoa nabarmen. Gure kasuan aurten 40 talde izango ditugu eta 5 talde izango dira eskola publikotik datozenak. Orokorrean presentzia bajua da. Arrazoiak ez dakigu, asko egon litezke medio. Baina, bai gurea eta bai Innobaskerena, Euskadi mailan antolatzaile bezala badauke, Innobazke badakigu, kasu honetan, hezkuntza sailatik txintxilikatzen dola, eta badago hor, bultzatu nahi hori, lagundu nahi hori, badaude bideak ere, erresteko hauen integrazioa programa honetan edo besteetan, baina, realidadea da, kosta egiten zaigula bai. Lehen aipatu duzu, hasieratan ez da ikastetxeetan ari direla lanketa egiten ez da, baina iruditzen zaizue ikastetxeetan orokorrean egiten den hori, pixka batez zientziari eta teknologiari ematen zaien lekua garrantzia nahikoa dela, edo gehiago egin beharko litzatekeela gazteen eta horien arteko harremana sustatzeko? Bueno, nik uste dut egin dala, bide bat. Negu goratzen az geu ikasle gineneko garaizak edo jolako proiektu batek ze sortzen dauen, ze ilusio, eta zela lotzen dauen ikasketa horrekin, hori bada, bide bat indana, seguramente egongo da, ondiokan bidea itxeko, baina, nik uste dut apurka-apurka, ez? Bai, apurka-apurka nik uste dut aldaketa bat ematen nahi da, kasu askotan. Baina, badana bezala ikastetxearen araberakoa da neurri handi baten, beraien estrategia, hor barne borrokak ere hauten direla badakigu, egatik profesio edo bokazio hauek biztaratu eta bultzatu eta ez beste batzuk. Badaude hor leia, gizarte mailako leia batzuk ere egon badaude. Erakunde, publiko naiz pribatu, unibertsitate eta enpresa askoren babesa duen ekimena da, horien guztien elkarlanari esker da posible, baina zertan gauzatzen da babes hori? Babesa nik uste dute aspektu diferentetan. Bata oso nabarmena, bolondresak, Bolondresak, konpromesu hori hartzen dute programa babesteko eta babes hortan beraien, erakundeetako, behintzat bolondrez autkerak ezagutzera emoteko eta zea egiteko. Dori uste dela garrantzitsuena. Gero bestea, ekonomikoa hori esan beharra dago. Babes ekonomikoa ere ematen digute, ze torneoa, horri esker, bolondrezei esker eta esponsorrek ematen diguten laguntzai esker finantziatzen da eta aurrera eramaten da. Eta gero, nik uste dut beraien konpromesua adierazten dutela, gaiarekiko, bai babesletza hortan, bai presentzian egunean, bolondrezen bitartez, irekieran, itxieran, sari banaketan, presentzia daukate, beraiek ere biztaratzeko aukera bada, noski ere ez dago kendu beharrik, baina konpromesuaren islada garbi badala. Tira, Aitor, lehen esaten zenuen ez da, harrituta geratzen zaretela ikusita, gaztek zer nolakoak egiten dituzten ez da, baduzue adibideren bat edo kasu konkreturen bat buruan? Ez neuke jakingola esaten bat, baina esan dut dudanagatik, neu gai hauetan beti oso txarra izenaz, eta ikusten hauen proiektu bakoitzan etxasen Josela izen die kapasak, komentatu moduan, askotan, tarte hortan 10-16, eta gotzu taldeak 10 urteko, mutiko neskatiak, eta indabe kriston proiektua, eta esaten duzu, kapazidade zelan nien jaue hau, ezta? Baina hola adibide konkretuik ez dukot hola buruan. Ni lehen urten akoratzen naiz proiekturen bat egontzala, esan deunez, adituekin egote hortan, beraien entrenatzailearekin, eta iritsi ziren inkluso patentatzeko aukera, beraien ekimena patentatzeko aukerak biztaratzera, azala konsultaken ez dakite esan, nakoratzen exactamente zeinekin zan, baina kontrasteekin eta hori aurkeztu itzen zabien, ostras, sarietako bat edo aipamenetako bat ekintzaietza da. Honek, nolako hien botella esan den bezala, baina badaude alako ekimenak, eta gero ikustu zenean 6 urtekoak, 10 aipatu doz, baina 6 urtekoak ikusten dozuz, lagun metxo hor, 6 metxo, beraien proiektua aurkezten, inglesian, peto-peto. Bai. Netzak aluzinantia da, bai.
Eta suposatzen dut, eurek asko ikasiko dutela, baina euren gandik ere ez da, eurekin hartu emanean ari direnek, egiztanera batera edo bestera, horiek ere asko jasoko dutela ez da. Mordo bat, bai. Aberazgarria da ondako nik uste dela, ez? Lan asko dago atzetik, baina gero uste merezi dula eta benetan bizitzeko egun badala. Hortxe da itzordua, zapatu honetan izango da, ordua eta lekua. Hemen Arrasateko kampusean, kiroldegian izango da, Iturripeko kiroldegian, 10:00 emango zaio irekiera ofiziala, eta hortik aurrera disfrutatzeko 5 ordu, zenbat esan ditugu? 5 ordu egongo ile. Así que dano gonbidatuta zaudete etortzera eta ongi etorriak izango zeate. Hori da, irekia da. Irekia da. Egon joan daiteke. Hori da. Aitor voluntario lanetan ibiliko da, Nekane, zuri egun horretan zer tokatuko zaizu? Niri antolaketa lanetan, danaren supervisioan, da esperotana oso ondo joatea, danoi esker. Tira, gogotsu eta prest zapaturako. Eta animatzea, jentia gerturatzera, ikustera eta gozatzera, esan dako moduan oso egun politxa eta... Datorren urtean, Bolondrez bezala espero ditugu danak. Hori. Ea laguntzen duen honek ere horretan. Hori da. Aitor Izagirre eta Nekane Errasti, eskerrik asko, bisitarengatik eta ondo joan da bila. Eskerrik asko, zeuri.